Elkar mugituz egingo dugu lelopean laugarren Euskaraldia 2025ko maiatzaren 15-tik 28ra egingo da. Milaka ikasle mobilizatu dira Euskal Herrirako hezkuntza sistema propio baten alde. Lab sindikatuko zerbitzu pribatuen federazioko kidek manifestazio egin dute Iruñan, lan ikuskaritzaren egoitzaren aintzinean erakunde horrek lan osasunaren inguruko demandekiko erakutsi ohi duen pasibotasuna salatzeko. Iruñeko udalak azterlanak eginen ditu San Ferminek sozioekonomian eta ingurumean duten eraginari eta hiriak helmuga turistiko gisa duen gaitasunari buruz. Apirilaren 27an ospatuko dute Nafarroaren eguna Baigorrin. Elkar mugituz egingo dugu lelopean laugarren Euskaraldia 2025ko maiatzaren 15-tik 28ra egingo da. Aurtengo ediziorako Euskaraldia ulertzeko, ikusteko eta bizitzeko modua aldatzea proposatu dute. Eta ekimena bera berrabiarazi eta berrabiarazteko deia egin dute. Egun zehaz batzutako ariketa soziala izatetik, nazio mailako dinamika izatera igaro dadin. Euskararen lurralde osoan eta denok batera egin dezagun. Euskaraldia gaindituko duen Euskaraldia izan nahi du, zabalagoa eta bai denboran, bai gizartean. Orain arte hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa sozial gisa definitu bada, aurrerantzean euskararen erabilera aktibatzeko mugimendua izango da. Euskararen erabilera aktibatuko duen mugimendua sortu nahi dute, euskararen aldeko mugimendu aktibatzea herritar euskaldun eta euskaltzalentzat. Euskal Herri osoan euskararen erabilera aktibatzeko prest dagoen jendea batu, prestatu, antolatu eta indartu nahi dute. Euskaraldiak ere irudi berritua dakar, herritarrak dira protagonista, persona asko agertzen dira askotarikoak eta mugimenduan daude. Hitz egiten, elkarri eragiten, ungitzen eta nola ez, mugitzen ikusten duten elkar. Berritasun guztia gora bera, euskaraldiak bere oinarria eusten dio, ariketa egin nahi duenak, aho bizi edo belarri prest izena eman beharko du 11 egunez beteko duen rola dagokion txapa jantzita. Era berean euskaraldiak gizarteratu eta arau sozial bihurtu nahi dituen hizkuntza portaerak azpimarratuko dira, adibidez, lehen hitza euskeraz esatea, euskaraz ulertzen dutenekin hitz egitea, elkarrizketa elebidunak eta euskaldunak elkarri zuzentzea beti euskaraz. Gaur elkartu gara Nafarroako Euskaraldiko 11ko aurkeztera. Aurten Euskaraldia izango dugu maiatzaren 15-tik 28ra eta laugarren edizio honetan salto kualitatibo eta kuantitatiboa eman nahi dugu. Bai orain ireki da norbanakoen izen ematea eta animatzen dugu mundu guztia aho bizi edo belarri prest roleetan konpromezua hartzeko 11 egun horietan. Momentuz aktibazioa handia izaten ari da, jendeak ilusio sartu du data aldaketa udaberrian ospatzea Euskaraldia eta udaberriarekin batera eguraldi ona, egun luzeak nahi dugu kaletara Euskaraldia eraman eta Euskaraldia gozagarri bat bizitzea. Nire aurtengo erronka ziurrenik izanen da euskarazko espazio gehiago konkistatzea nire bizitzan, ze ematen badu ezetz, harritzen gara askotan Iruñan, Iruñerrian eta Euskal Herrian zenbatek konpartitzen dugun euskara eta euskararen espazioak, eta uste dut Euskaraldiak horretarako aukera paregabea ematen duela leku eta pertsona berriak deskubritzeko euskararen unibertsoan. Eta iruditzen zait oso importantea Euskaraldia bezalako ekimenak, ze uste dute euskarak ematen digula munduan nor izan eta leku bat, eta hori aldarrikatzea 10 egunez, uste dute oso pozgarria, polita eta divertigarria ere izan daitekela. Beraz, animatzen dut mundu guztia, maiatzaren 15-tik 28ra Euskaraldian parte hartzera. Milaka ikasle bildu dira ikamak antolatutako mobilizazioetan hezkuntza bat Euskal Herrirako lelopean. Ikasle zapalkuntzekin amaitzeko bidea hezkuntza sistema propioa edukitzea dela eta independentzia lortzea beharrezkoa dutela aldarrikatu dute.
Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan egin dituzten manifestazioak ikamaren hezkuntza eremurako proposamena euskal hezkuntza sistema publiko eta komunitario bat lortzea da. Eta ikasleriari mezu argi bat zabaltzen ari da ikama azken hilabete hauetan behar duten hezkuntzarako independentzia beharrezkoa dela. Horrela zioen mobilizazioen amaieran egindako hitzartzeak behar dugun hezkuntza sistema euskaldun feminista eta antikapitalista da, ikasleon hitza entzun eta erdigunean jarriko gaituena, aukera berdintasuna bermatuko duena eta ikasle askeak hezituko dituena. Gaur ikama greba deialdia egin du, behar dugun hezkuntzarako independentzia lelopean. Izan ere, independentzia behar dugu hezkuntza sistema propio bat eraikitzeko, eta horrela, ikasleon besedetara egokituta egongo den hezkuntza sistema bat eraikitzeko. Hezkuntza sistema hau, feminista, antifasista, euskaraz ikasteko bermea emango duena eta ikasbaldintza duina bermatuko dituena izanen da. Gaur ere, greba deialdia egin dugu, bizi dugun olatu erreakzionario eta fasistari aurre egiteko. Izan ere, antolakuntza eta kaleak hartzea beharrezkoa da honi aurre egiteko. Gainera, aipatu beharrekoa da, hezkuntza sistemak akritiko eta pasibo ez den gaituela ikasleok. Eta honekin bukatzeko, antolatzea ere dagokigu. Gainera, hezkuntza feminista bat bidean, genero eta sexu rolak aparte utzi, eta gure besetara egongo dena behar dugu. Gainera, merkatura ez prestatzeko eta objektu bezala ez izateko, hezkuntza sistema eraldatu eta hezkuntza sistema propio bat eraiki nahi dugu. Horregatik, greba deialdia egin dugu gaur, Hego Euskal Herriko kampus eta ikastetxeetan, eta hemen Iruñan 12etan mobilizazioa abiatuko da hezkuntza departamentutik. Nafarroan lehen mailako arazo bat daukagu lan osasunarekin, joan zen urtean 2024an 26 hildako eman ziren lan istriputan, esan behar da azken hamarkadetako kopururik larriena dela, aurten dagoeneko 11 hildakoren berri izan dugu, azkena bart, makina baten atrapamentuarekin, eta esan behar da gainera, araudia ez betetzeagatik hiltzen ari dira langileak, eta gobernuak ez dituela bitartekoak jartzen. Ulertu behar dugu, makina erramientarentzat balizko ITV bat balego, Nafarroko makina gehienek ez luketela pasako. Eta honek heriotzara garamatza. Beraz, exigitu behar diogu Nafarroko gobernuari bitartekoak ipini ditzala behingoz, patronalak, neurriak eta arauak bete ditzan. San Ferminek hiriko eskaintza turistikoaren funtsezko ardatzetako badira eta modu efiziente eta eraginkorrean kudeatzeko eta urtez urte hobeak izan daitezela bermatzeko ezinbestekoa da gizartean, ekonomian eta ingurumenean duten eraginari buruz jakitea. Iruñeko udalak 3 azterlan eginen ditu datozen hilabeteetan eta horri esker informazio eguneratua eta xehatua izanen du jaiek hirian eta hiriko turismoan duen eraginari buruz. 3 azterlana kontratu bakar baten bidez lizitatu eta esleitu dituzte, baina 3 lote desberdinetan. Lehenengoa azterlanen San Ferminek egoera sozioekonomikoan eta ingurumenean duen eragina neurtuko da. Bigarrenean inkesta bat eginen zaie 3 indarrei San Ferminei buruz duten iritzia azaltzea eta balorazio egitea eskatuko zaie. 3. berriz Iruñak helmuga turistiko gisa duen gaitasuna aztertuko da. Azterlanen aurrekontua 124.754 eurokoa da guztira. Aurtengo Nafarroaren eguna aurkeztu du aste honetan Baigorriko Basaize Kulturelkarteak eta urtero bezala egun osoko besta izanen da apirileko azken igandean. Kateekin ateak hauts lelopean antolatu dute jardunaldia eta adierazi dutenez, gure arteko kateak hautsi nahi dituzte, baina guk erasoen kontra batzeko ideia zabaltzen dugu. Kateekin norberaren mugaren ateak haus ditzagun, eta norberaren nahitik engaiamendu bat kate kolektibo eta oso bat sor dezagun. Fascismoaren diskursoak suntsituz. Euskeraren kontrako jarrera oldakorrak salatuz eta lurraren suntsitzea oztopatuz. Nafarroaren eguneko programa goizeko 9etan abiatuko da, merkatu txalapartarekin izanen da, gaineko plazan eta askaria ikastolan. Txitxirioak txarangarekin 11etan desfile abiatuko da, beheko plazatik eta bertan parte hartuko dute Amezketako, Alsasuko eta Ustaritzeko dantzataldeak. Makilariek, basanderek, basaldunek, Nafarroko eta Baigorriko gigantek eta kilimonek.
11 ekitaldi nagusia eginen dute Elizako plazan 12, bas hitza eta irrintzina, eta ordu batetan larrain dantzak eta jauziak. Beko plazan ere izanen da zer ikusi, 12 mutil gazteak txarangak joko du. Ordu bitan Hartzabalek, 4 Broken Brothers, ban eta 6 Kalumek. 4 dantza ikusgarria izanen da, eta 5 aintzinera kontzertuak. Haurren eta familien xokoan adin guzietako eskaintzak izanen dira. Ordu bitik 7 aurrendako puzgarriak eta aurpegi tindaketa izanen dira, bertze. 3 berso saio musikatu eginen dute, Alaia Martin, Aira Azpurua eta Ekinez Zapien bersolariekin, eta Maia Kastorene eta Xalbat Altzugarairekin gaietan. Arratsaldeko 5 Pots pailazoaren ikusgarria izanen da eta 6 Oreka zirkoa. Besta handirako prestatzen hasteko euskarazko ekitaldi ugari antolatu dira hilabete osoan. Horrela, apirilaren 6an Anjon Telleriak Ninini bakarrizketa umoretsua aurkeztuko du Baigorriko Biletxean 5. Apirilaren 11an Ura ez baita beti gardena liburuaren aurkezpen eginen du Xabi Lasa idazleak Aldudeko liburutegian arratsaldeko 7. Apirilaren 18an Ziztada, Rantz eta Odeiren kontzertuak izanen dira Baigorrien. Apirilaren 26an Xiberoa kantuz loraturik emanaldia izanen da Biletxean 8:30 eta ondotik Gaualdia ikastolan Arranoban taldearekin. Apirilaren 30an Anarik kontzertu emanen du Xabi Etxeberriren laguntzarekin Izpegiko Beheko Bentan, arratsaldeko 7.